ongi eta guzti. Ardoa gora eta ardoa bera izan, oin da ez asko hortxe pasiotan entzun dut. Joni, kiarri guapo hau, hobetzen nahi ez, ardoa bezala, eta honek esan du, pikatzen. Daniako eukitzen du, xaista. Bera, nire etxeko ardo guztik eate ditu, baina mezi do. Ardoa bazine, guantxe bertan aukeratuko nuke izango zinela pago de carro ovejas bat. Jaun Plaza, hola! Eskerrik asko. Bueno, datorren azaroaren 16an, Euskal selekzioak Kostarrikaren kontra jokatuko du. Bazenekiten. Bazenekiten. Ez? Ez, venga, ja, favorez. Etzen egiten! Euskadi Kostarrikan kontra jokatzen, etzen egiten! Ba, ez da nike. Osea, betu, gure selekzioak, partida, jokatuko du, Xabier Azkargorta eta Ola Zabalak aurkezten zuten Championsan goratzen zate, agertzeko moduko izena dun talde baten kontra. Kostarrika. Osea, bakizue, barritaz de merluza finduz bi, galletaz tostarrika, huts. Osea, gure selekzioak esan dut, baina esan berko nuke, gure selekzioetako batek jokatzen duela partida. Hain zuzen, gizonezkoen Euskal Futbol selekzioak. Ze, emakumezkoen Euskal Futbol selekzioa ere badagoelako, eta pentsa, gizonezkoen Euskal Futbol selekzioak partida duela enteratu ez bagara, emakumezkoen futbolari ematen zaion edo ematen ez zaion bombo mediatikoarekin posible da emakumezkoen Euskal Futbol selekzioak Brasilgoari 5 eta huts irabazi eta gu ez da enteratzea gustora ikusiko nuke Ola Zabal albiste hori ematen. Jaun Andreok, emakumezkoen munduko futbol txapelketan, emakumezkoen Euskal selekzioak 5, Samba de Janeirok huts. Baina urruti gaude bi arrazoien gandik. Emakumezkoen futbola oso gutxitan agertzen delako albistegietan edo egunkarietako azaletan eta Euskal selekzioak ofizialtasunik ez dutelako. Munduko txapelketa batean aritzeko ofizialtasunik ez daukagu oraindik. Betu, horregatik adibidez, azaroaren 16an gizonezkoen Euskal Futbol selekzioak jokatuko duen partida, lagunartekoa izango da beste behin ere, baina oso lagunartekoa, intimoa, ipuruan, txuki, eta publiko gabe. Betu, aurra nintzenean, gizonezkoen Euskal Futbol selekzioaren partidak Gabonen bueltan jokatzen zian, eta kriston ikusmina pizten zuten. Askontzat, urteko partida izate zan hori. Deno geneuzkan, Euskal selekzion kamiseta, txandala, gora euskadiko txapela, uniforme horrek, batzen gintuen denok. Oain, ternuako musukoak batzen gaituen bezala. Haize, betu, noiz jokatzen dute Euskal Saskibaloi selekzioek, ez dakigu. Nun dabiltza Euskal Sokatirako selekziokoak, ez dakigu. Adibide askoz gehiago jargan itzake, adibidez, ez dakit, kale borroka, herrikirola da. Segun ze telesailetan, bai. Zergatik ez ditugu Euskal selekzio gehiago defendatzen eta Euskal selekzio gehiago sortzen, adibidez, ez? Adibidez, Euskal Kurlin selekzioa. Zeratik, ez kurlin ezer dan badakizue, izotzetan jokatzen den gauza ridikulo hori, botatzen dutena hola tuperbar mouko bat, hortxe, eta beste bat eskobakin. Indezagun Euskal Kurlin selekzioa, zeratik ez, rumba daukazu etxen. Eriz, zure etxea, entrenatzea. Rumba jarri, eta beste eskobakin, fan. Entrenatu, etxea txukun, eta olimpiadatar riau. Euskal txikitero selekzioa, horrek etxoin berko du. Horrek etxoin berko du, zelangoz, entrenamendu zelaiak itxita dauzkate. Baina, ojo, hor domina bat, baina gehiago lortuko genuke. Betu, sekretuk gordetzean Euskal selekzioa. Euskaldunak baina hobeto sekretu gordetzen, zein edaki ba. Betu, perretxiku zale batzuk jarri ekipon eta listo. Jesus, hundikan zatoz ontxoi egin da. Perretxiku zale batzuk eta itziarren semea. Inor salatu baino nahiago du bila, karo. Euskal bertsolari selekzioa. Esango jazue, improvisatu zerrimatzen mundun zein ekartzen digun aurrea. Ze, finala igual estatu batun kontra. Estatu batutako raperon kontra. Eta horre benta jaukeu, Ze negu gorriakek, oain dela 30 urte asmatuzun bertso jopa. Jak, domina. Oain, betu, zentratu gaitezen. Eta ez dezagun denbora galdu, eztabaida absurdotan. Zer gea? Euskal selekzioa? Euskadiko selekzioa? Euskal Herrikoa?
Bilu, erabaki dezan. Baina ez da dila, mesedez, Bask! Bask izan, ez! Bask selection ez! Daukeun diferentzial bakarra. Gure hizkuntza da. Euskeraz hitz egiten duen munduko selekzio bakarra gea. Selekzioak egin dezala euskeraz, eta bihurtu dezagun mundu guztia euskaldun berri. Lagunarteko partidetan, eta txapelketa ofizialetan. Beste batzuek, baituzte euren esloganak ez? Soy español, a qué quieres que te gane? Baguk, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, euskaldunok irabazi. Aurrera, eskerrik asko!